Goizeko 8:00 pasatxo, Liverpooleko liburutegia. Arazotxo bat dago hemen, jauna. Atzeratuta entregatu dituzu liburuak. Alferrik ari zara, anderinoa, ez dut ordainduko izunik. Baina gure araudiak hala dio. Eta niri zer. Era bat aldatuta. Goizeko 8:04 pasatxo, Beverly Hillseko dendagunea. Zabor frigitua, hau bai talde mundiala. Ez du gizarra taldea bezain beste, mega itzela da. Alferrik ari zareten, eskak. Nik aurkitu dut denda osoko gauza itzelena. Anson Carter. Bideoak. Anson Carter? Nor da hori? Puri handakoen emekateko bideo aurkezle berria. Ez aldan maitagarria. Kaixo lagunak, Anson Carter naiz eta berri itzel bat eman behar dizuet. Laguntzaile berezi baten bila nabil emekateak aurki emango duen saio baterako. Bidale zuen bideozinta gogora erraz eta konbentzigarri bat eta oso laster gubiok elkarrekin lan egingo dugu agian. Oh, aukerakoa da hau. Nire zinta bat bidaliko dut lanpostua lortu, Anson nirekin maite minduko da eta elkarrekin ikaroko ditugu geratzen zaizkigun urteak. Aizu, Clover, adierazpen askatasunaren alde nago, baina leku publiko baten zaude. Etxera noa ziztuan zinta grabatzera. Jerry beti bezala unerik desegokienean! Goizeko 9:23, Jerryren bulegoa. Nazkagarri hutsa izan da hau. Aurrena zurgagailua eta gero zakarrontzia. Mila esker, Jerry. Jerry? Hemen nago. Baina ropa dotoreak, antzerkiren baten parte hartzekotan, ala? Ez, baina berri kitzikagarri bat eman behar dizuet. Zaldun izendatu behar naute. Zu zaldun? Erreginak ezpatarekin izendatuta? Zer izango zara? Bai eta bai. Ustekabeko ohorea da niretzat. Zurekin joan gintezke? Beti izan dut erregin ezagutzeko gogoa. Zoritxarrez ezin duzue, baina 3 Ingalaterrara bidaiatuko duzue. Ingalaterrara? Nik ezin dut? Agian nire bizimodua aldatuko duen bideo bat protagonizatu behar dut. Beno, itxaron egin beharko du horrek. Une honetan egin behar bat daukat zuentzat. Liverpool hirian gertaera bitxi mordoa gertatu dira. Jendeak nortasuna aldatu du bapatean. Begira, liburu zain normalean lasai hau borroka libreko borrokalari profesional baten gisa jokatzen hasi da. Eta ziruja ospetsu honek ezin dio dantzatzeari utzi. Armadako general honek berriz aurtzaindegiko umeak bezala tratatzen ditu ofizialak. Bai arraroa? Batipat hoietako batzuk oso garrantzitsuak direlako. Hobe izango dugu aldaketaren zergatia jakitea eta agudo. Hain zuzen, ikus ditzagun lan tresnak, ezpain barra laserdunak erabiliko dituzue, belarritako irratigailuak, erabilpen anitzeko urkilak, dundun botai itxasgarriak eta heliak. Heliak? Eskularrun lurrun igorleak, jantzi eta ikusiko duzuen olako kiratxa. Ze kiratxa! Alaxe da, eta orain, agur, ni ere banoa. Anson, gogoan hartu, Clover naiz eta zure bilaketa bukatu da. Aurkitu duzu emekaterako aurkezlekidea. Itzelena, mundialena. Ez duzu aurkituko maitea, ni baino hobea. Primeran egin duzu, Clover. Mil esker, orain egin behar dudan guztia da, zinta bidali eta atzamarrak urutzatu. Ongi, orain espiatu egin behar duguta. Goizeko 10:00 jota, liburu zainaren etxea, Liverpool. Ziur zaude liburu zaina zarela, zeren oso gihartxua zaude? Hala nintzen joan den ostegunen arte, nire bizimodu aldatu zen arte. Zer? Zer gertatu zen ba? Lanean ari nintzen liburutegian eta argi distiratsu bat ikusi nuen. Bapatean ahula izatetik borrokalaria izatera pasatu nintzen, harrigarria benetan. Ez dut oso ondo ulertu. Lehen liburuak eta te edalontzia besterik enituen altxatzen, eta orain 150 kilo. Bihar gauean borrokaldi bat aukat Kensington gomorroi baten aurka. Etorri nahi?
Ziur nago ikusgarria izango dela, baina tamalez ezingo gara joan. Nahi duzuen bezala, orain barkatzen badidazue, abdominalak egin behar ditut. Merezi zuen ikustaldi honek. Zenbat liburuzain borrokalari ezagutzen dira egunero? Tira, institutuko ikasle eta nazioarteko espioiak ezagutzen diran bezain beste? Ongi, adibide txarra zen. Aizue, begiratu honi. Birmingango kalapitariak borroka libre profesionalari utzi eta bizi modu arruntagoan nahi du. Kaskarreko askotxo hartuko zituen eta ziurraski. Eta? Edo zuk diozuna edo nortasuna aldatu zaio. Zertaz ari zara, Sam? Bitxiegia da kointzidentzia bat izateko. Goizeko 12:00 borroka libreko gimnasioa. Bai, nire borrokalari egunak bukatu dira. Orain nahiako dut liburu on bat. Baina Birmingango kalapitaria zarata. Muturkari oldarkor gihartxua. Bai, egia, Birmingango kalapitaria nintzen. Joan den ostegunen arte, Trollope ezagutu nuen arte, Emily Bront eta Balzac. Aizu, alaberrez, ez duzu ezagutuko Liverpooleko liburutegiko liburu zainburua. Ba ez, baina gustatuko litzaidake ezagutzea. Ziur aski ondo konponduko gineateke. Mil esker zure denboragatik. Jarraitu liburu artean murgilduta. Bai, hala egingo dut. Agur lastanak. Lehen ikustaldia itzela iruditu zait, baina bigarrena are eta hobea izan da. Haurtzaindegian jolasten ginen jolas baten antzekoa da. Kontrako eguna. Erabat zuzen zaude, Ales. Nortasuna trukatu dutela ematen du. Baina nola da posible hori elkar ezagutzen ez dutela kontuan hartuta? Enago ziur, baina jakingo dugu. Harrigarria da erabat. Traje itxusienarekin ere, izugarri ederra ematen dut. Zeren bilagabiltza zehatz mehatz? Liburu zainaren agenda. Joan den ostegunean zegertatu zen jakin nahi dut. Eta zer ikusirik ote duen borrokalariarekin. Honen arabera, Grey doktorearekin elkartuko zen ostegun goizean. Hemen dio psikiatra batela. Pazienteak, sendagileak, generalak, irakasleak, baita Birminghamgo borrokalaria bezalako jende ospetsua ere. Bingo, aurkituko dugu bien arteko lotura. Doktoreari bizitatxo bat egiteko garaia dugu. Arratsaldeko 7:20, Grey doktorearen etxea. Tira, hau bizitzeko toki normal baten kontrakoa iruditzen zait niri. Psikiatrak oso bereziak izaten dira. Ez dirudi etxean inor dagoenik, geure kabuz sartu beharko gara? Lantresnaren batez baliatu beharko dugu sartzeko. Ostiko batekin nahikoa izango da. Wow! Egiazki erabilpen anitzekoak dira bota hauek. Sakabana gaitezen ea zer aurkitzen dugun. Belarritako irratiez baliatuko gara komunikatzeko. Tira, dekorazio izugarri itxusiak enduta, ohikoa iruditzen zaitena. Hemen ere bai, eta hor zer, Ales? Liburuz betetako gela bat baino ez da hau. Borrokalariak primeran pasatuko luke hemen. Ales? Ales, ondo altzaude. Ez du erantzuten. Aurki dezagun. Sam, entzuten aldidazu. Kaixo? Ez dugu gauza honik. Arratsaldeko 8:04 Buckingham jauregia. Barrikan jaitsi hor jauzian, bera eta bere ontzi dotorean harrapatu nuen handiputza, orain gartzelan dago urte batzuetarako. Enea, ze historioa, zirraragarria benetan. Barka beza, maiestatea, unetxo bat izango da. Kaixo? Jerry, Clover naiz eta arazo larri bat aukat. Ales eta Sama jenatu egin dira. Zure laguntza behar dut lehenbailen. Tira, uste dut erabat ezinezkoa dela hori une honetan zeren... Ezinezkoa? Aizu, segituan espazatoz Neronia jenatuko naizagian. Eta orduan akure mekatea, aguran soneta gurbizi modu zoriontxua.
Lasai zaitez, badakit non zauden, aldudan bezain laster joango naiz. Dena ondo aldoa. Bai, primeran. Aizu, erakutsiko altzen idake komunerako norabidea. Zer, raio? Badakizu, larrialdietan neurri bereziak hartu behar dira. Eta zer da toki hau? Gure susmagarri nagusiaren etxea, Grey doktorearena. Nortasuna trukatzen die pazienteei, baina ez dakigu nola edo zergatik. Oso interesgarria. Horrekin itxusia esan nahi baduzu, bai, bat nator zurekin. Dekorazioa ez. Honeta zari naiz, hain zuzen. Zer da? Zintzilikario bat. Hipnoterapian erabili ohi da. Oso astuna da, eta ez hipienak bezain polita. Halako zirkuitu sistema bat daramalako barruan. Zertarako ote da botoi hau? Nire azken ikerketa tresna aktibatzeko. Jokabide doitzaile erabat altxu eta guztiz eztabaidagarria. Grey doktorea oker ezpanago. Egokia deritzodan edozein pertsonaren nortasuna aldatzeko aukera ematen dit. Oraindik nire pazientego gaikarrienekin bakarrik erabili dut, baina uste dut berdin balioko duela sarkoiekin ere. Baina zertarako egiten duzu? Zergatik aldatzen duzu jendearen nortasuna? Nazkatuta nagoelako euren kexak entzuteaz. Pentsatu dut besteen oinetakoekin ibiltzen ikasten badute. Agian perspektiba berri batekin ikusiko dutela bizitza. Gainera, oso divertigarria da. Ulertzen dut. Azken muturreraino eraman nahi duzu terapia, ez da hala? Batzuetan nahitaezkoa da muturrekoa izatea. Hain zuzen nire esperimentua hain ondo doan ez mundu osora zabaltzeko asmoa daukat. Estatu Batuetako presidentiarekin hasita. Uste dut asko ikasiko duela rodeoko paiazo baten ganti. Ez duzu zurearekin ateratzen lanik izango. Ikusiko dugu hori. Kendu itzazue pare. Behon daizula, Jerry. Zu ere, ez zara bat ere makala. Tira, azkenean neronek arduratu beharko dut zuetaz. Bazenuten etortzeko garaia. Utzi arnasa hartzen, oso lanpetuta ibili gara. Alaxe da. Oso kezkatuta geunden. Oh, jainko maitea. Ez da urrunetik ere. Aizu, inoiz ikusi dudan bitxiena da hau. Bai, ze gertatu zaizue zuei bioi? Jokabidea aldatu diet pixkatxo bat. Zer diozuzuk txorimaloa, galtzaile bat baino ez zarata. Jerry, mesedez, horrela hitz eginez ezkaituzu aterako estualdi honetatik. Estualdia aipatu duzunez, gauza gehiago estutzear daude. Nebada. Hasi bainoen aiz egin. Unetxo bat barru zuen ziegak arratoiz beteko dira. Egunak daramatzate mokadurik probatu gabe. Gozatu tortura psikologikoaz. Alferrik, enauzu engainatuko, nazkagarri hutsa da. Askan nazazue izakizitalak, errukitu nita zarren. Ez dakit zeintzu tiren beldurgarriago. Arratoiak ala nortasuna aldatu duen bikotea. Nik ere ez. Clover, laser dun ezbaiketakoa poltsikoan daukazu. Burutazio bikaina, Samantha. Itzela, orain zuen txanta da, neskak. Mil esker, Clover. Jerry esan nahi nuen. Ez horregatik. Ez da ezergatik.
Ezen dut hau segundu bat gehiagon jasan. Doktore erotzar hori aurkitu behar dugu, lehenera zaitzaten oraintxe bertan. Oh, peioren amoreakatik. Norrote da deika honelako une baten. Bai, nor da? Oh, primeran. Ez dut utxegingo, agur. Dirudienez nitaz interesatutako Anson Carter, Los Angelesera joan nadin eskatu didaten lehen bailen. Baina, zauden moduan, zaudela, 50ko hamarkadako gizon ingeles batek bezala hitz egiten duzu. Doala, konpondadila bakarrik, zeren guiruro Washingtonera joan behar dugu presidentea rodeoko pailazo bihurtu aurretik. Oh, Jerry naiz. Oh, erabat ahaztu nuen, bere alaxe naizor, agur. Jauregetik deitu didate, Zaldun izendatzeko unea iritsi da. Orduan, gu biok bakarrik geratzen gara? Oh! Arratseko 8:30 jota, etxe zuria. Presidentearekin hitz egin behar dugu berehala. Nazioaren segurtasun kontua da. Barkatu bapatean sartzegatik, jauna, baina larrialdi bat da hau. Bai, psikiatra zital batek rodeoko pailazo bihurtu nahi zaitu. Zer esan duzu? Rodeoko pailazo? Entzun dudan erokeriarik handiena da hori. Sinetxi ezadazu, eroa bakarrik ez, eroterdi ere bada gizon hori. Arratsaldeon, presidente jauna. Laguntza psikologikoaren ordua duzu. Ze arraiota de montere dira hoiek. Laster jantziko dituzun oinetakoak. Ikusten duzu, ze aro jota dako. Alferrik zabiltza, txikito. Alde pelak hartu nahi espari duzu. Zera aztu zait esatea, karateko gerriko beltzak bihurtu ditudala nire laguntzaile leialak onako bidean. Beraz, ez dut uste ezepelak esotzak hartuko ditudanik. Orain egin dezagun gure egitekoa, mutilak. Zer egin behar dugu orain, Sam? Egin dezakegun gauza bakarra ales, artilleria astuna atera. Oraindik ez dugu zuekin bukatu. Txantxetan ari zarete, ala? Mundua salbatu behar denean, ez gara txantxetan ibiltzen. Ametxon! Behon deizula, Sam. Orain psikiatra eroaren txanda. Beste asmo batzuk dauzkat berarentzat, ales. Iluntzeko 9:10 gutxi, MKTko estudioa Los Angeles. Zaudelako, Clover, zure zinta itzela da. Tira, ni ere arras kontent nago hemen egotea, Sanson. Nola? Arras kontent? Tira, lenguaia interesgarria. Zer bideo batzuk ikusteko prest aurkezlekide gaia? Zalantzarik gabe. Oh, ze abarrotx da hau. Barkatu? Bideo hau, ez zidazu esan gaztetxoei zaborrau gustatzen zaiela. Zaborrau zabor frigitua da eta arrakastatxuenen zerrendako lehenak dira. Tira, onartu beharra daukat izena proposa daukatela. Aizu, badago zuri gustatzen zaizun zerbait andereño erretxin? Esango dizut, nire ustez entzutea merezi duen musika bakarra klasikoa da. Brahms, Mozart, Bach, egingo nuke zure ikusentzuleek ere estimatuko luketela jarriko bazenu. Tira, bai, agian ipiniko dugu beste bizialdi batean, bien bitartean. Hau burrumba. Arratsaldeko 7:20, Buckingham jauregia. Berorren maiestatea, barkabeza nire atzerapena. Bai, barkatuta zaude, Jerry. Orduan, mila esker zure hiltzaile gogokoenen artean naukazulako, unkitutarago erregina. Atsegin handia da guretzat. Tira, mila esker bioi orduan, ni Zaldun izendatzea ustekabeko opari bat bezala da. Merkealdiak berak baino hobea. Ondo altzaude, Luis jauna. Ondo? Kriskitinak jotzen hasteko moduan, erregina. Tira, hasta dina bingo, festa! Bepala. Ez zara zeurearekin aterako. Ez? Guazen orain bestei laguntzera. Ideia bikaina, eta bien bitartean nire gizonak arduratuko dira pailazo honetaz. Nola moldatu ote dira Jerry eta Clover?
esango dizut, nire ustez entzutea merezi duen musika bakarra klasikoa da. Brahms, Mozart... Ezin dut sinetxi hitz horiek nire ahotik irten direnik. Lotxagarria da. Lotxagarria nire jauregiko jokabidea izan da. Erreginak arbuiatu ekiten nau eta ez daukat inolako aukerarik berriz saldu izendan azaten. Tamalgarria benetan, Jerry. Kaixo? Bai, ni neu naiz. Ez da egia izango. Bai, noski, agur. Ez duzu sinetxi ere egingo. Hanson nire bizitzako maiteak ez ditu inoiz horren beste dei jaso konbidatuaz galdezka. Izugarri gustatu da neska xelebrea. Berriro joan nadin nahi dute. Itzela! Eskerrak eman nahi duzunean. Ez eskerrak eman ez, Jerry. Zurekin nortasuna trukatu behar dut. Non dago nortasun aldagailua? Ez da pentsatu ere. Tira, Jerry. Ez esan dut. Baina, Jerry, oso garrantzitsua da, hau, mesedez.